Bueno, ni Begoña Rodríguez naiz, eta San Juanen bizi naiz, jaio eta bizi naiz, 73 urte ditut, eta ama Lezoarra zen, ni ja San Juanen jaioa naiz. No joaten zinen? Eskoleta San Juanea, ala, eskola los pobres. Bai, naita jaioaz da, jaioa zen Getari. Bera etea zen karabinero de fronteraz. Eta orduan portura, eta etorri zen berama orduan, eta jaio eta beriala juntzien bizitzea Irunea, fronteran. Hantaka bitxikeri bat. Nunbait frontera batian tokatzen zitzaiola fronterak orduan mendikuak eta ibardin aldien izango zen, ez dakit. Behintzat beha tokatzen zitzaiola postu batian, eta bere nagusia, bi aldu zion, gau hartan, gau bihar tokatzen zaizuen, baina konberdizu bestea aldatu zion. Zertzan, kontrabandoekin zebiltzetara. Kontrabandoa pasa zuten, baina txibatatu bat izan zen, eta orduan harrapatu zuten atorekipo. Eta nire eta hemen, baina kastigoa berdin-berdina zen, porque bea, paperi gabe eta orden firmatu gabe, segon bere lan postutik kanpoan. Eta orduan kastigatu zuten berdin-berdin. Eta bueno, nire eta azaldu zen lezon, bera naia zeukan zapateria, baina konponkile ziren. Eta utzi zuen, beste lan hartu zula, eta, pues hori, gerra, batallón de trabajadoresen egon duzan eta dena, eta ia libre gelditu zanean, hartu zuen zapateria. Beha egon duzan, batallón itxarkundian, baina gerran. Gero batallón de trabajadores ez dakigu. Preso hartu zuten eta lanea ja. Eta Miranda de Brona bian zuten edo? Badakite egon duzala Burgosen, Sonzillon, Ubidean gero, eta Miranda ez dakit. Hori badakit, zeren datorri idatzita, dibujo bat egin zuen gerra, preso zegoela, batallot. Eta izan zan, Jesukristo bat otorat lotua. Atzian karta bat idatzita, ama eta arrebai bialdu zion, eta han jartzen zuen, la chica de Soncillo ya estaba no sé qué, no sé cuál, eta de Soncillo y de Ubidea hablaba. Osea, que hori badakit seguro. Bestela, ez dakit. Eta hori, agola azaldu zen lezon, zapaterian lanean, hemen ezagutu zuen ama. Bai, lezon eskondu ziren. Lezon eskondu eta, ukizuten, bera eta ere egon duzan, gerra. Etzala ama nahi da, eta etzan asaltzen paperetan, baina hori preso egon duzan Baiona, Galizin. Baiona. Bai. Eta ama lezako zen, ez? Bai, osa aitona, nire aitona. Nongo zen? Zan errenderikoa, Zorrotz. Bengo etxea, Zorrotz. Zorrotz bere garaian oso zagunak ziren. Eta... Bueno, zura maiala ditzen zizeo lezon, Zorrotzena, noski. Arantxa Zorrotz. Bai, Zorrotz. Eta oain, San Juanen ere, adin askoko jendiai, zuze zintzea bat, ez zaitu zautzen ez, Zorrotzena, bai, Arantzana, eskondu ziren auro. Eta izan zuten, lehenbiziko hiruak, Josetxo, eta gero Aurorita eta Francisco Javier, bai, eukizutun 4 urtetan. Baina, aitona juntzitzaio santu Herkulosi zeukana. Eta kutsatu, beriala hil zan, momentu batien hil zan eta hil, eta medikoak esan zidan, begiratu behar da nahi hemen. Neska, bigarren nazela, 2 urte eta erdikin, eman zion meningitis tuberkulosa eta hil. Eta segido jaio berria. Eta zarrena, Josetxo, kutsatu ere egin zuen, eta hu eraman zuten ospitala zegoen orduan Donostian, Doker. Egon duzan nire naia, gelditu zen, momento, 3 hilabeten, 2 seme falta. Zarrena, ospitalea, 3 urterako. Eta aita hil, ere. Gelditu mentzala, ez urretan. Jarraitzen zuen orduan, gaileteran lanian.
porque horaz izan 13 urtekin, bere amunakin non bai. Eta orduan, esan ziola medikoa, jo, eske bizitzeaten lekuan ere, bakizu sokoa zegoen eta oso humedari eta ez da bat ere esan nota. Bitarte hortan, bueno, zapateria etzuela ematen, ni pa Dios. Eta nonbait, ja nire aitona nola lan egiten zuen orduan, hil baino lehen, San Juango Meipin, peskaderian, etxe berria egiten aizien eta bukatu zegoela edo, eskatu zuen etxea eta arakun ginen horregatik juntzien. Baina nire ama oso kondizio txarretan, osa nibikamente. Nik 73 eta 74 juntziela San Juanea bizitzea. Por cierto, negarrez konomentzala nema. Negarta negarrez, lezotik ateratzeko. Eta urte batzuk pasata, eta nitzake bueltatuko hain. Hartzaroaz eta behar kontatzen zuena, eskolara joten ziala Miren gezala, izan direke Miren, ez da? Miren gezalaki. Hartzaroa etzan txarra izango. 13 urtekin hasi zan lanean. Zeukan nanai bat, Martirino, igua oso txikitan, harrapatu omentzula kamioi bat. Eta gelditu zen oso makurra. Bueno, hanka bat zeukan 12 zentimetro motxago eta oso makurra. Pues arrei de madre ere, eten zion. Esaten zion. Pues gertatu zara, kontatzen bataila nola izaten ziren eta hola ez. Eta nola batzutan hitz egiten zuten bestiekin, frentekoakin. Eta anekdota bezala kontatzen zuen behin batien, abek igesi, mendigora, eta megafoniak bestiak barrez. Baina botas que osa compraba Agirre, Eta elako gauza kontatzen zituen, eta gauza gogorrak, oso gogorrak ere. Eta behin esan nion, eta bertzula dena idatzi, porque idatzi gustatzen zitzaion behai. Eta esan zian baietz. Eta gero, demora pasata esan nion, aizu, iraltzen nuen, eta baietz, pero que había roto. Begira ze bitxikeria dago beste bat, behakin juntzala, eta asko segaztio, gola 16 urtekin edo. Eta gaxuak bakarrik negarta ziten zula. 16 urtekin, frentian, bombak eta. Ikelditzen zala eta negarrez. Eta pena baten zion. Eta baita ere zan oso iaiua, labaina puntarekin grabatzen gauzak. Eta egin zion, kanpainako platera hori, aluminiozko haiek, intzion grabatu, tankiak, abioiak eta gerrako gauza guziak. Denbora pasa zan, eta beha kontatzen zigun, pues nik inion hau eta ala, porque el pobre me da una pena, nos da una pena a todos, pues 16 urtekin. Gau denak bezala, en el momento, pues apuntatu nik hau bezala, baina aitai lagun batek esan ziola, tú vas a hacer lo que quieras, Jesús, pero yo me voy a alistar, Hori izan zan, ejertzito basko sortu zanien. Que, claro, bitartian, ez zeuden zea. Eta, me voy a apuntar, sí, yo contigo. Urtea pasazien, eta gero nire eta bukatu zuen lanian, San Pedroko kooperatiba pesca de altura, pescaderian. Eta bea lanianan. Hombre, hainbeste urte pasa, eta, bueno, ya se saludan, eta moseketa. Egun hon batean etorri zean, eta Jesús, te voy a enseñar una cosa. Platera guaz, zeukan takillan. Gordia takillan. Eta, bueno, modu batian edo, ekarri zuen. Eta ikusi genuen, ze plater zarraia zegoen, baina ze polita, ze tesoro. Olako materiala, Baina nera mandarri zentzuen gaina. Olako gauzak iten zituen ere. Baina ja gutxi jo eta utzi zuen. Osea, orduko kuadrillak eta asko jolasten zutela marisman. Eta iten zutela gerra, San Juanen aurka. A pedrada limpia. Gero, San Juan eta lezon artian. Eta Oiartzun eta lezo. Erdibidian hartu eta pedrada limpia. Nek esaten zian ere aitak, bere anaia eskondu zen gurutzeko batekin. Eta esaten zuen, Oiartzuarra. Ez que nahi aguten zan mendagaian bila eta pedrada limpia jasotzen. Eta nik ez nion sinistu inoiz. Baina gero, ne alaba eskondua dago jartzunen.
Eta horren aita ginerre bai, esan nion, bira zait, nera aita ez ezaten zuen eta. Ez gezurra izango zen hori ez, eta gezurra, baita barrion artian ere, gure barrioa etorri neskan bila, Bai, harrieka jasotzen genuen. Barriotik barriora. bai. Ez que, San Juanen zeuten bi bando ere. Nazionalistak eta Bodega Baska republikanak. Montzeon. Eta gero Bodega txokoa Baska zen. Bodega Baska, gero Badiola, izan zen. Hori izan, Bodega Baska. Bai. Oain itxita dago, eta Bai. hori izan zen. Bodega Baska. Nun zegoen, bodega Etxe baska? politan, llanos eta etxe horren Onduan, onduan, ondoko hori ere oso polita, Oso ondo. Hori da, kontatu zutenak, behaiek.